Martxoaren 14an Andoaindik irten zen korrika 11 egunez euskarari maitasuna adierazteko asmoz. Korrika 18 mundiala izan da. Mundiala izan da, inoiz baino parte hartze handiagoa izan delako. Inoiz baino pluralagoa izan delako. Mundiala izan da, interneten inoiz baino zabalpen handiagoa lortu dugulako. Egoera soziolinguistiko zailagoa duten tokietan jendetza izugarria bildu da aurten. Denetariko pertsonek egin dute bat euskararen aldeko ekimenarekin, gazteek, ezain gazteek, politikariek, kirolariek, bertsolariek. Korrika mundura zabaltzen ari da. Diasporan inoiz baino korrika gehiago egin direlako, munduko kontinente guztietan. Hemendik aurrera euskara elkarri ematea ohikoa bihurtu behar dela aldarrikatu dute antolatzaileek. Euskara daukanak eman egin behar du. Euskara ez daukanak ikasi egin behar du. Dena errua, dena barkamena, oroimenaren korapioa deslotzen.